Abade noi, de prode jatxe izketan, eta bueno, amena izilebeteko tartetxo hartuta bueltan, zozketa egiteko. Hileroko bazkiden zozketa, eta bueno, azargo zozketa daukagu. Eta, bueno, gogoratzen dizue, eta aurreko ilan The Witcher 3 jolasa, bueno, irabazleak eraman zuen. Eta bero, beraz orduan gelatzen zian biak izango zian Battlefield bat eta Rocket League. Eta horrez gain, ba bueno, beti bezala komentatzen dizuten bezala, inkesta eginda bazkiden artean, hiru jolasen artean, Gamerauntzaren Telegram orokorrean. Eta bueno, bazkidek aukeratu dute Cuphead plataforma jolasa izatea, bakizute, hogei garren hamarkadako, inguru horretako marrazki bizunen estilo artistiko horrekin egina. Eta, bueno, ikuste zute parte hartzaileen lista bastante handia daukagula honetan. Eta, bueno, gogoratu nahi zuete zozketain aurretik, bazkietza sistema nola funtzionatzen duen. 10 euro ordaintzen dituzu bazkietza sistematik, urteeterako bazki izategatik. 10 euro horrekin Gamerauntzaren proiektuari bultzatxo ematen diozu. Eta, bueno, hilero daukazu aukera, jolasare, hiru jolasoietako bat irabazteko aukera daukazu. Eta, bueno, hainbatek galdetzen dute eta nahi dut argi geratzea, hil batetan irabaziz gero urrengo hilean normal hartu dezakezu parte. Beraz, hori argi utzirik, zozketari ekingo diogu, sorte hori gonen opa dizuet, eta, bueno, irabazleari, ba, disfrutatu zala jolaza. Aber, ba, sortean zein den ateratzen dena. Bale, ba, seigarren erabiltzaileak, bueno, seigarren bazkideak irabazi du jolaza, zeurekin jarreko gara kontaktuan jolasa bidaltzeko, eta, bueno, bestei, ba, urrengoan sorte gehiago izango dezutela seguru. Ale, ba, urrengoian ikusiko gea, eta ez ahaztu Telegramen sartu, urrengoieko jolasa aukeratzeko zozketa, inkesta bidez. Ale, agur.